Esango dizugu adio, disko berria badakar, eta doinuok uste dut goxotasuna emango diotela, halako heriotza zori gaiztoko bati. Eskerrik asko, gabon pasa. Zuei. Enaiz ni zurekin ahaztu dena, beste norbait izango zen ura. Enaiz ni zurekin ahaztu dena, beste norbait izango zen ura. Ura beste norbait izango zen, ni ez naizelaik zurekin oroitzen, ala esan didaten niri ere denborarin doala. Dena zapuztuz gupidarik gabea. Esan, kristona izan dela gaurkoa, benetan itxik gabe gaude. Eta, bueno, oraintxe aurkeztuko dizuet talde guztia, musikarietatik hasita, Lorena Isa, azkeneko kontzertuan. Eta badakizue ukitu positibo hori bizitza eta bihotza uspotzeko energia edota erregai hori ere ekartzeko itura badugula, ohitura ona, por cierto, aizue Eskabidean taldea. Ez baituzue ezagutzen, ahots hori etzaizue ezaguna egin, Idoia Tapia da, eta euskal musikagintzan izena baduen emakume musikaria. Eskabidean taldeak iazko Sanferminetan 78ko Sanferminak gogoan hartu zituzten, German gogoan hartu zuten, eta noski baietz gazte jende oldea batu zuten, ordu eta askoz gehiagoko zuzeneko kontzertuan. Ikusgai duzuen kontzertu honezkero, YouTube kanalean sartu, Eskabidean 2023ko Sanferminak konpainia plazan, eta zenolako giroa. Honekin agur esango dizuegu, penaz, badakizue, bihar bueltan izango baituzue baina, eta zer esan, eskerrak eman, noski baietz, egunero hor bestaldean izateagatik, gabon pasa, guzti handi bat. Maite zenuen iria, nahi dut zure oroitarrea, baina batez ere maitia, zure herria. Maite zenuen iria, nahi dut zure oroitarrea, baina batez ere maitia, zure herria. Sonrisa en las calles.
Errepidei begira, behi 44 errepidean, behi 26 errepidetik Markina Xemenera sartzeko errepidean, beranzko erreiak moztuta jarraituko du martxoaren bateko arratsaldeko 5 arte. Eta behi 55-52 errepidean, Zeanuri eta Dima artean, errei bat moztuko da martxoaren 1 arte. Trafikoaren inguruko berri gehiagorako sartu bizkaia.eus atarian. Ingurumenaren eta hirigintzaren ikuspegitik arazo larriak sor ditzake Urdaibain Guggenheim Museo bat eraikitzeko proiektuak Ernest Urtasun Espainiako Kultura Ministroaren ustez. Espainiako Kongresuko kontrol saioan egin ditu adierazpenok eta nabarmendu kulturak eta ingurumenak beti eskutik helduta joan behar dutela. Edonola ere, behin baino gehiagotan esan du euskal instituzioek erabaki behar dutela egitasmoaren gainean. Asteburuan jakinda albistea eta asteon baieztatu du Bizkaiako Diputazioak berak. Hizkuntza eskakizunen aurkako 2 sententziaren ondorioz, kolokan daude erakundean egonkortzeko bidean ziren 227 lanpostu. Aldundiak desadostasuna adierazi du eta jakinarazi du epaien aurkako helegiteak jarriko dituela. Gaur Euskalgintzaren Kontseiluak hartu du hitza euskararen normalizazioa eragoztea bilatzen duen oldarraldi judizialarekin lotu ditu 2 sententzia horiek eta kritika egin du ebazpen horien arabera diskriminatzaileak direlako hizkuntza eskakizunak eta halako argudioekin euskararen aurka egitea bilatzen delako. ELA eta LAB sindikatuekin batera elkarretaratze baterako deia egin du. Martxoaren 6an izango da Bilbon. Uagatik kanpoko nekazariak elkartu dira Jundizko industrialdean. 3 asteko etenaren ondoren traktoreak berriro atera dira Arabako errepideetara. Oraingoan Jundizko industrialdea aukeratu dute Gasteizen, han baitaute Eroski Lidl eta Mercadona kateetako plataforma logistikoak. Saltoki handiek gutxi ordaintzen dietela da nekazarien ohiko salaketa bat. Gipuzkoan Kenbak eta Gipuzkoako basolkarteak traktore karabana antolatu dute etziko. Nafarroako gobernuak txarretxe egin du Forestalia enpresak Nafarroako lurretan eraiki asmo duen goitentsio linea. Gobernuko bozeramaile Amparo Lopezek prentsaurrekoan azaldu duenez, errekerimendu bat aurkeztuko du Espainiako Trantsizio Ekologikorako Ministerioan administrazioarekiko auzi prozesu bat hasi aurreko urrats gisa. Ministerioak proiektuaren aldeko ingurumen txostena egin du, baina Nafarroako gobernuak uste du nahiko argudio daudela txosten hori atzera botatzeko, baita proiektuari eman zaizkion baimen administratiboak bertan behera uzteko ere. Legealdiko azken transferentzia itxi dute Eusko Jaurlaritzak eta Espainiako gobernuak migratzaileak hartzeko sistemaren transferentzia. Transferentzia hau ez da asilo prozedurei buruzkoa, Espainiako estatuak kudeatzen jarraituko baititu oraindik ere. Euskadik errefuxiatuentzako harrera zentroen kudeaketa ere ez du bere gain hartzen. Gaur 2 urte bete dira Pablo González kazetaria Polonian atxilotu zutela. Errusiako espioia izatea leporatu zioten hango zerbitzu sekretuek, baina oraindik ez dute horren froga edo zantzu niminoena erakutsi. Ez daudatarik eta ez dugu uste epe laburren helduko da nipez. Eukialda beholan, urte 2, 4, 6, eta ganera hori erabili eitzen dabe. Estekoenin zeaz aurrera, jo estekoenin epaiketa batera eruteko modukorik ezer. Espainiak hartu duen jarreraren balorazio nahiko eskorra da egiz esan, beran eskubidek defendatu biharrin Polonian alde lerrokatu da, emoten dugu Poloniako fiskaltzan parte dela Espainiako gobernuebe, gobernuen aldetik falta larriz esumatuten gu. Hemen Euskal Herrizen jasogu eta jasoten gabiz eta emoten dugu gero geure atximukiko guzela geu laguntzen eta berari elkartasune helarazten. Ez dut uste
guztiz heltzen jatzonik hemen mobiten dan guztize, baina, bueno, parte bat bai. Gabon deizuela 8:30 dira eta eguneko argazkiarekin diogu. Urdaibaiko Guggenheimen proiektuak arazo larriak ekar ditzakela esan du Espainiako kultura ministroak. Ernest Urtasunen ustez, ingurumenaren eta hirigintzaren ikuspegitik arazoak sor ditzake museoa eraikitzeko egitasmoak. Edonola ere, erabakia euskal erakundei dagokiela adierazi du. Eusko Jaurlaritzak Busturialdea Urdaibai eskualderako erakundeen arteko plan estrategiko bat egitea onartu du. Plan horrek 5 ardatz izango ditu, eta inguruko eragile sozial eta ekonomiko nagusiekin partekatutako hausnarketa eta diagnostiko batetik abiatuta egingo da. Gobernu Kontseiluaren osteko prentsaurrekoan, Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak azaldu du bere diseinuan kontuan hartuko direla eskualdeko erronka estrategiko nagusiak. Busturialdea Urdaibaik baditu ezaugarri propio batzuk berezi eta ezberdin egiten dutenak. Batez ere, biosfera, Euskadiko biosfera erreserba bakarra delako. Erreserba hauek bi helburu dituzte, batetik inguruguneari zaintza berezi bat eskaintzea. Plana Iñigo Urkullu lehendakariak eta Elizabete Etzanobe Bizkaiko ahaldun nagusiak aurkeztu zuten urtarrilean. Eta biak bat etorri ziren plan integral bat abian jartzeko behar izanean, Urdaibairen eta Busturialdeko gainerakoen beharrei erantzuteko. Bestalde, Ernest Urtasun kultura ministro espainiarra garbi mintzatu da. Adierazi duenez, Guggenheim Urdaibaik arazo larriak ekarriko lituzke, bai inguru giro aldetik eta baita hirigintza aldetik ere. Hala azaldu du Madriko Kongresuan egin duten gobernuaren kontrol saioan. Javier de Andrés museoa zabaltzeko proiektu honen inguruan duen iritzia galdetu dionean. En opinión de mi ministerio, la cultura y el medio ambiente deben ir siempre de la mano, siempre. Y por lo tanto, siendo claro, le voy a decir dos cosas. Una, esta es una decisión que compete a las instituciones vascas y eso yo voy a ser muy respetuoso, pero si me pregunto mi opinión, efectivamente esa ampliación desde el punto de vista medioambiental y urbanístico genera graves problemas. Testu inguru honetan, kultura ministroak oroitu du Guggenheim museoaren patronatuak bertako zuzendaritza eta euskal erakundeak barne hartzen dituenak 2025 urtera arteko tartea utzi duela handitzeko egitasmo honekin aurrera jarraituko duten ala ez erabakitzeko. Ingurumen gaiekin jarraituko dugu. Eusko Legebiltzarrak onartu berri duen legeak, trantsizio energetikoaren eta klima aldaketaren legeak bazterrak mugitzen jarraitzen du. Oraingoan Araba Bizirik plataformak eta UAGA nekazarien sindikatuak adierazi dute energia enpresa handiak eta erakunde publikoak Arabako landa eremua industrializatzen eta suntsitzen ari direla eta lege berriak eta onartzeko dagoen energia berriztagarrien lurralde plan sektorialak egoera okertuko dutela uste dute. Arabako landa eremua arriskuan jartzen duten proiektuen aurka bat egin dute Araba Bizirik plataformak eta UAGA abeltzain eta nekazarien sindikatuak. Parke fotovoltaiko eta eolikoak, berotegi industrialak edota AHTA bezalako proiektuek landa eremua kolonizatzen dutela salatu dute. Las empresas de energías renovables no deben especular con la tierra agraria y acaparar el suelo sin tan siquiera haber presentado ningún proyecto concreto. El incremento del precio de la tierra hace más difícil la viabilidad de las explotaciones existentes e imposible la instalación de nuevos agricultores y agricultoras. Gauzak horrela, martxoaren 13an, Arabako Foru Aldundiaren aurrean elkarretaratzera deitu dute, landa eremuetako lurra eta bizimodua defendatzeko. Estamos a favor de las energías renovables, pero no a cualquier precio ni de cualquier modo. No se puede instalar parques solares en las mejores tierras de cultivo. Las empresas se valen del vacío existente ante la falta de regulación para acaparar las tierras con mayor facilidad de acceso. La defensa de la tierra agraria no implica oponerse a la energía solar, sino que abogamos por una implementación más sostenible. Bide batez, Euskal Herria Bizirik plataformak apirilaren 13an Azpeitian egingo duen manifestazioarekin bat egiteko deia zabaldu dute. Orain Gipuzkoarantz egingo dugu, Dane Arbeo lankidea izan baita bertan. Gipuzkoak deskarbonizatuagoa den eta ingurumena errespetatzen duen ekonomia eta gizarte baterantz aurrera egin nahi du.
Horretarako, 7.000 familia baino gehiagok jaso dituzte Gipuzkoako trantsizio ekologikoari aurre egiteko laguntza ekonomiko eta fiskalak. Ildo horretan, jasangarritasun departamentuak abian jarritako herritarren energia komunitateen garrantzia nabarmendu du. Konta iguzu, Dane. Gaur egun Gipuzkoak 51 energia komunitate ditu, 51 udalerritan 3,5 milioi euroko inbertsioaren bidez, energia komunitate horiek lurraldeko 7.000 familia baino gehiagori ematen diete estaldura. Energia berriztagarria, garbi eta 0 kilometrokoa. Jose Ignacio Asensio diputatuak esan du Aldundiaren helburua dela legealdi bukaeran herri guztietara zabaltzea politika horiek eta herri bakoitzak bere tokiko komunitatea izatea. Ildo horretan klima larrialdiari aurre egiteko beharra premiazkoa dela azpimarratu du eta fiskalitatea lehentasunezko tresna izan behar dela helburu hori lortzeko. Entzun dezagun jarraian Asensio diputatua. Esan dezakegu, ingurumen fiskalitatea premia eta aukera badela Gipuzkoarentzat. Horregatik, horrelako neurriak bultzatzen eta hobetzen jarritu behar dugu. Egungo eta etorkizuneko behar eta horrenketara egokituz noski. Ingurumen fiskalitatea, inbertsio eta guztientzako onura gisa ikusi behar da. Eta hemen 3 aipamen. Klima aldaketari aurre egiteko, lurraldearen erresilientzia sustatzeko eta herritarren bizikalitatea zaintzeko modu gisa ikusi behar dugu. Euskararen aurkako oldarraldiak ez du etenik. Jurisprudentzia bidez doktrina aldaketak ezartzen ari direla salatu du Euskalgintza Kontseiluak, Bizkaiko Diputazioak kontra jaso berri dituen azken epaien harira. Eta elkarretaratzeko deia egin du Elarekin eta Labekin batera. Martxoaren 6an izango da Bilbon. Euskara ikasketa errazten duen webgunea da euskaragara.eus. Harrera ona izan zuen hasieratik 2014koa baita lehen argitalpena. Webgunearen egile Lander Iruretagoiena irakaslea dugu pantaiaren beste aldean. Arratsaldeon, Lander. Bai, arratsaldeon. Kezka batetik sortu zen euskaragara.net? Bai, hain zuzen, jendeak ikasteko dituen zailtasunak, hain beharrezkoak diren tituluak gainditzeko eta. Non du jatorria? Non du jatorria? Bueno, 2014an sortu zen, eta, bueno, berez nik hasi nuen, beste irakasle batzuekin hitz egin da, eta ikasleen kezketatik, bai. Kezkak aipatu dituzu, nola definituko zenuke gaur egungo euskara irakasteko metodologia? Zarkitua dagoela esango zenuke? Bueno, esparru batzuetan, agian gaur egun dauden teknologia berriak ez dira osotasunean aprobetxatzen. Eta, bueno, nik ere eman diote ikutu pertsonal bat, koloren bidez, aeronemoteknikoak eta olako gauzak gitxi ikusten dira zen. Orduan, ikasle zein irakasleentzat lana errazteko bidean, lan asko dagoela esango zenuke egiteke, ezta? Bai, dago. Eta, bueno, gero bai, implementazioan, ezta? Jaber ateratzeko bideak eta horretu daitezke. Adibidez, ikasleekin erosketak egitera joan, baita abizemen eta lanen lanketa, abestiekin, egiten dira gauza batzuk, baina zailak dira publikoaren ganabiltzea eta
ikasle batzuk bere egona adierazten dute. Batzuk berez ez daukate euskararekiko atzikipen handirik, baina egia da beste batzuk, nahiz eta atzikipen hori izan, gero ikasketa prozesuan ez da izaldu egiten zaie, edo ez da irakasten, eta, ez da itaronemoteknikak edo gauza divertigarriak eta dinamikak eta, nik uste dut hobetu daitezkela. Webgunean sartzean, liburu fisiko eta virtual batekin egiten dugu topo, claves para aprobar el B1 base de B2 y C1. Zertan datza eta norentzat sortu zenuen? Hori, ikasle eta irakaslei zuzenduta dago, hori, euskaren mekanika hobetu ulertzeko eta nola sortzen diren aditzak, zenolako patroiek dauden, nola hitzen sorketan, holan gauzak hobetu ulertzen badira, errazagoa dira gero gogoratzen, eta trikimailuekin eta araonemoteknikoekin, nik esaten diet, maizua baino trikimaizua naizela, trikimailuen maizua edo, hainbat trikimailuen bidez, errazago ikasten delako. Trikimailuak aipatu dituzu, euskara azterketa gainditzeko lagundu dezake egindako liburuak, trikimailuak daude bertan? Bai, trikimailu daude, ez da, emagunez, abaten, hijo ikasteko semea, ez? Semea, porque semea en la cama, ez? Olako tontakeriak, ez da? Edo, tipikoak, ez da? Zeratik da diliza, pues, porque tu que vas dilista, ez da? Eta, olako gauza txikiak, edo azken hitza, zetaz idaztetela goratzeko, alfabetoaren azken letra, iruzen zeta dela, ez da? Olako trikimailuak, araonemotekniko, mota askotako izan daitezke, lagungarriak izaten dira. Baina hori hiztegi aldetik, edo ortografia aldetik, baina baita ere, hori ez da, gramatika aldetik eta, gauzak hobeto egituratzeko eta, adibidez dago euskalkulagailu bat, eta hor, zuke bilaketa eginez, taulan bertan adierazten dizu nondik ateratzen diren emaitzak. Eta hau oso lagungarria da, taula bia sortuta egotea, biztaratzeko errazago izatea. Eta irakasleak bere lan hori errazten dio, ez? Etengabe idatzi berri izateko, koloren banaketa horretan, eta... Euskara ikasteko eta irakasteko ere material lagungarria dela esan duzu orduan. Nolako feedbacka jaso duzu materialarekiko irakasle eta ikaslek zer diote? Egia esan, jarrera nahiko ona izan da, hori ez da, jendeak eskartzen du. Batzuk erraza ikustu dute koloren bidez, beste batzuk ez, baina, jende askok esan dit, oso lagungarri izan dela, batzuk inkluso nolabait leiho bati ireki dute, edo tunaren bukaeran ikusi dute nolabaiteko argia edo, eta, ez da noski pilula miragarri bat edo, baina jende askorentzat oso lagungarri izan zai, irakasleek bai, adierazi dute, prozesu horretan denbora aurreztu daiteke, edo teknika berriekin ikusiz, probatuz, hori, ez da, eurentzat baliagarria dela irakasle horietara heltzeko, ez da. Eta batez ere, idazlanak eta irakurmenak, mintzamen gaitasun hori, hobetzeko, ez da. Liburuaz gain, beste bideo tutorialak ere egin izan dituzu? Tutorialak YouTube bidez, eta, ariketa interaktiboak eta holako gauzak, ez? Eta, horretaz gain, egite ditugu, euskara kalera ateratzeko, seinaletikak, eta, erosi eta ikasi, herrietan, jendearekin, ikasleek eurek joaten dira erostera, eta, protokolo bat ezarriz, gurasoek umeekin zer egin dezaketen, hori ere protokolizatu, eta, ikasle, lanketa horretan, ez da, bai gurasoek eta bai umeek elkarrekin ikas dezaten, horrelako egora asko daude, ez da, gurasoak dauden ikasten edo betzen, eta aldi berean, umeak
bere prozesu horretan laguntza behar dutenak. Zer esango zenieke euskara ikasten ari diren horiei? Garaipen gogorrena, garaipen gozoena dela, ezta? Hau da, batutan maldan gora ikusten dugu, baina behin mendi gailurrera igota, behiratzen badugu, ez dela hain latza, ez dela hain gogorra. Eta egon badagoela laguntza, eta eskerrik asko egiten duten lanagatik, ze batzuk zailtasun horretan etzituta egoten dira, baina lortzea, jende asko eskertuko duela euren lana, nik normal esatik eskerrik asko ikasteagatik, eta hori eskertu dute, eta egiten duten hori behar duten eskerrona adieraztea edo egiten dutena empatia ere erakutsi behar du, euren egiten duten lan hori ez bakarrik ikustea titulu batean, baizik eta jendea badagola hor eskertzen duguna, eta euskaltzale asko dagola, askotan isilean edo, baino beren lan alegin hori, denboran edo diruan ematen duten hori, gozatzekoa dela. Azkenik, harritu egin nau konturatzeak euskara.net irabazi asmorik gabekoa dela. Zer dela eta? Nondik dator? Hori Jaurlaritzan erregistratuako erakunde bat da, eta lortzen ditugun moskil horiekin, oso gauza handi bat, baina hori egite ditugu ekintzak, ikasleek edo jendeak bere mugikorra edo bere posta euskaratu esan, horrek ondorio asko dakartzalako euskararentzat, edo hori lehen esan duan bezala, seinaletika hori eremu pribatuan, ausokide zera guztian, paisaia linguistikoa euskaratzea, batez ere zonalde erdalunetan, hor guk osotasunean finantzatzen dugu, arduratzen gara kudeak eta horreta, ez da, animatuz hori ez da, osokideak, bestela inork ez duelako arreta hori jartzen, ez, batez ere Bilbo, Gasteiz, Donostia, Iruña guneetan, eta beharrezkoa da, ikasleek enbeste gizartean esati handi bat alegin hori egiten, hori ere, nolabait, arlo pribatu horretan ere, ikusarazia dira, ikusgaitasunan zaio. Euskara.net ataria ezagututa, mailerara heldu gara, eskerrik asko Lander Iruretagoiena, euskaragara.neteko sortzailea. Eskerrik asko zegoen. Hezkuntzan, Nafarroako Auzitegi Nagusiak bigarrenez utzi du baliorik gabe Nafarroako Gobernuak 2021-2023ko aldirako martxan jarri zuen hezkuntza plana, eskola programa jasotzen zuena, argudiatuta akatsak egon zirela haren tramitazioan. Nafarroako Auzitegi Nagusiak bigarrenez utzi du baliorik gabe Nafarroako Gobernuak 2021-2023ko aldirako martxan jarri zuen hezkuntza plana, eskolae programa jasotzen zuena. Auzitegiak argudiatu du planaren tramitazioan formakatsak egon zirela eta horregatik baliogabetzen duela, eskolaeren edukietan sartu gabe. Ebazpenean, epaiek hezkuntza departamentuari egotzi diote ez duela txostenik aurkeztu arauaren beharrezkotasuna frogatzeko. Ez da azaltzeko ere zein arau geratuko lirateken bertan bera plan berria indarrean sartzean. Gainera, planak egitura organikoan duen eragina ere azaldu behar zuen Gobernuak. Genero eraginarekin batera, baina dokumentazio hori ez duen prestatu Gobernuak. Epaiek ebatzi dutenez. 2020an hezkidetza programa bertan bera utzi zuen Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak, tramitazioan akats bat zegoela argudiatuta. Beraz, eskolaeren aurkako bigarren epaia da. Maria Txibitek azalduenez, zurratski hau egin nahi dituzte indarkeria sexista ororen aurka prebenituko duen eta genero arrakalak erauztiko dituen eskola eredu bat bermatzeko bidean. Hezkuntzan gabiltzala arabaragoaz, hezkuntzan dagoen erronka garrantzitsuenetariko bati helduko diogu jarraian, eskola segregazioari. Segregazioak inklusioaren kontra egiten du eta justizia sozialaren printzipioak urratzen ditu, bizi baldintza desberdinak eta aukera mugatuak sortzen.
Honako hau, hezkuntzan dagoen erronka garrantzitsua da, baina ez da hain erreza kontzeptua ulertzea eta praktikan jartzea. Eskola segregazioa izango litzateke dinamika sozial bat, zeinaren arabera, atzerritar jatorriko umeak eta errekurtso ekonomiko gutxiko familien umeak elkartzen ditugun, gizarte moduan, metatzen ditugun ikastetxe jakin batzuetan, batez ere publikoak. Eta horrek esan nahi du, alboko ikastetxean iaia ez daudela hoiek. Eta alboko ikastetxean agian klase ertaineko autoktono txuriak soilik badaudela. Zoritzarrez hori da gure hezkuntza sistemaren ezaugarri nagusienetako bat, eta ez du oso ondo hitz egiten gure gizarteaz. Segregazioak hainbat arlo eta eremutan du lekua, bai pertsonen arteko elkarreragin eta elkarbizitzan, baita instituzio eta gizarte sistemetan ere. Aniztasun hori presente dago, ez da desagertuko, gero eta handiagoa izango da, badakigu ikastetxe batzuetara heldu dela, beste batzuetara ez, horregatik hitz egiten dugu askotan eskola segregazioaz, eta erantzun horiek, aipatu dituen erantzunak, ematen ari dira ikastetxe batzuetan, ikasi behar dugu gehiago, nola jokatu hobeto, eta oraindik bide bat badaukagu. Euskarak bere aldetik ikasleak eta familiak erakartzearen erronka handia dauka. Izan ere, naiz eta segregazioa pairatzen duten ikasle gehienak D ereduan egon, asko dira honen alde eman beharreko urratsak. Alde batetik, pozik egon gaitezke, atzerritar jatorriko familien seme-alabak D ereduan daudelako, D ereduan, gehienak. Baina aldi berean badakigu ikastetxe segregatuetan daudela, non iaia haiek bakarrik dauden kasu askotan. Nola uztartu hori euskara bultzatzearekin, alegia, haiek euskara ikas dezaten, baina aparte, ze zentzu dauka horrek. Nola biziko dute haien harremana euskararekin ikastetxe horietan non batez ere edo soilik atzerritar jatorriko umeak biltzen diren. Hizkuntza, etnia edo ekonomia maila bereko ikasleak aldentzea irtenbide desegokia dela adierazten dute adituek. Aldiz, gizarte inklusibo eta anitza sortzeko beharrezkoa da beste pausu batzuk ematea. Nik esango nuke gehiago dela jatorri autoktonoa daukaten umeak banatzea. Hoie dira mugitu behar dituguna, baina hoiek, familia hoiek ez dute nahi. Jatorriaren arabera eta errekurtso ekonomikoen arabera, umeak ez dira elkartzen eskolatik kanpo. Hor daukagu ziurazki beste erronka bat, oraindik kontzientzia hartu behar dugu, fenomeno garrantzitsua dela, ez dela geldituko. Pertsona gehiago etorriko direla, eta seme-alabak izango dituztela hemen, eta horiek dira euskaldunak D ereduan daude, euskal herritarrak dira, eta horiekin konpromisu bat daukagu, eta tratatu behar ditugu propio moduan, hemengo moduan, maitasun osoz, eta eskubide guztiekin. Gaiz aldatuz, Gasteizko udaltzaingoak 40 urteko gizon bat atxilotu du gaur goizaldean bikotekideari erasotzeagatik eta bikotekidearen semeari hiltzeko mehatxua egiteagatik. Horrez gain, 34 urteko gizon bat atxilotu zuten atzo, emakume batekiko urruntze agindua urratzeagatik. Gizona emakumearen etxe inguruan zebilen. Ertzaintzak Tolosan zauritutako gaztearen auzia argitzeko eta erantzukizunak eskatzeko mozio bat aurkeztu du herritar talde batek Bilabona Amasako udalean. Kale honetan, indarkeriaz sartu zen ertzain taldeak erantzukizunei aurre egin behar dio.
Eutxiko ia, familia. Bide luzea dugu egiteko, oraindik, baina denok batera lortuko dugu. Aipatu dugu lerroburuetan ere, gaur 2 urte bete ditu Pablo González kazetariak preso inongo frogarik erakutsi barik. Hau dela eta gaurkoan elkarretaratzea egin dute hainbat herritarrek Gernikan, eta gurean izan genuen atzo Jana Goriena Pabloren bikotekidea. Ikusi. Elkartu garen jendean, garrantziaren zantzu bat, gizartea dauelako, hainbat guzurren pentsura, bukatzea gura dugu, zugaz dagoan zentsura, urak joan daitezela, barriro bere lekura, gehiegizko bihurtu da, 2 urteko urte mugan, indarra joan daiala, sartu zaituen lekura, ez dugu jarraitu behar, ikusle batzun modura, galdu egiten dalako, ondo zaintzen ez tanura. Dagoeneko 2 urte pasa dira, 2022ko otsailaren 28an Pablo González Euskal Herriko kazetaria Polonian atxilotu zutenetik. Migrazio krisiaz informatzen ari zela atzeman zuten Ukrainiako mugatik gertu. Poloniako fiskaltzak Errusiako zerbitzu sekretuen alde lan egitea egotzi zion, eta orduz geroztik Randov espetxeko ziega batean dute preso, 730 egun egin ditu barrote artean. Gaia hitz egiteko Jana Goriena Pablo Gonzálezen bikotekidea dugu gurean. Arratsaldeon, Jana. Bai, arratsaldeon. Pablo González espetxeratu zutenetik 2 urte bete diren honetan, zer dakizue Gonzálezetaz? Bueno, ez da asko dakigune, dakizu modun ezingu beraz berbarik egin zuzenien, orduan dataskune informazioe beran abokatuen bitxartez da, beran abokatueri deitzuten zonien, eta altze asko zen karta apurren bitxartez, askanengoa atzo jasona ben, baina abenduen 11 da, beraz ez dut uste kontutan hartuteko modukudanik, eta beran abokatuek pasadan astien egon zin bera bizitzaten kartzelan, bai amenku eta bai poloniarrak, eta askoen, ondo topa da bela osasunez, animoz bebai, egonkor, gora berandizek eukideuz, baina, oin behintzet eurek ikusi da benin, ondo egon da. Gora berandiekin beraz. 2 urte hauen ostean, zenitartekoak nola dramatzua zue egoera? Kostata ulertu ezinik zehaitzi segiduten gun 2 urte eta gero olanik epaiketarako fetxari barik eta ize atxilotu benien ukibazen baldintzatan, eta, alandabe geure hartin alkar babestuz eta aurrera eginez, egiz esan gogorra da eta semieri ulertaraztie gatza. Pablo preso hartu eta espioitza akusazioa eman ziotenean, laster bukatuko zela zirudien akusazioaren zentzugabekeriagatik. Ordutik, bata bestearen atzetik etorri dira espetxealdiaren luzapen albisteak, azken albisten arabera, beste 3 hilabete luzatu dio espetxealdia Poloniak. Honekin, 8. aldia da, zer dakizue haren epaiketaz? Badu datarik edo... Ez da datarik eta ez dugu uste epe laburren helduko da nipez. Poloniak zigorrazko jaso deuz, behin-behineko espetxealdize eta horren luzaketak sistematikoki erabiltzen deuselako presun kontra, eta batez be, frogarik estekoen, beraurka frogarik estekoen presun kontra, eta karguripe ezin da benen aurkeztu erabiltzen deu metodo hau. Ganera, Polonian, behin-behineko espetxealdizek esteko mugarik, esteko legezko mugarik adibidez, hemen dauen modun 2 urtekue, edo salbuespenez laure luzetu aldana, han ez dau. Euki aldabe holan, urte 2, 4, 6, eta ganera hori erabili eitzen dabe, estekoenin zeaz aurrera, estekoenin epaiketa batera eruteko modukorik ezer. Beraz, ez dugu uste epe laburren epaiketa helduko danik. Epaiketaren datarik ez baduzu ere, epaiketa nolakoa izango den beldur zarete?
Bai, egiz esan bai, oinarte prozeduran zelako irregulartasun ikusitxe, kontutan eukibigu, adibidez, lehengo bista abokatu barik eintzoelan, bertako zerbitzu sekretu epe interrogau izendabela abokaturik aurren okibarik, urtebete osoz beran konfiantzazko abokatu eri estotzuela itxi defentsako parte izeten, eta ondino 2 urte pasau dizen honetan, beran abokatu taldi, bai poloniarrak eta bai amenguek, ez tekoela beran akusazio espediente osuen sartzeko aukerarik, horre gauza guztizek ikusitxe, ez dugu espero epaiketi ebe guztiz garbize izango da. Nik gauzak aldatuen biko dabe bertan, epaiketarako be gu lasai juteko. Orduan, beste behin giza eskubideak urratuko zaizkiola uste duzue? Uste gu baietz, oinarte be urratuten da bizkizoz, defentsarako, defentsa efektibue eukitzeko eskubidie behin da barriro urratuten da biltzoz, orduan ba, guk ustegu epaikete datorren erako holan izango dala. Oba aldatzen bada, nahiko genke aldatuti, igual gobernu barrizeko horre zeo zer esaterik eukiko deu, baina ez dau zantzurik, oinarte behintzet. Lehen ere aipatu duzu abokatua du Gonzalezek, zer dio egoeraz? Behitxu, pasadan hastien bizitan joan jakonien, beste gauza batzun artin frogatu alizen ben, zelan bertako fiskaltza oin 2 urtegarrenera dabilen eitzen, oin dala urte bitxik einde egon biziren ikerketak. Hau da, bera, atxilotu benien, esaten ben froga ba egozala, investigazio bat aldez aurretik egin dagoen zala, baina oin da bizikusten ez dala holan. Hori da frogatu alizen duen gauzatako bat. Nolako harremana duzu Espainiako gobernuarekin? Zein izan da Espainiako gobernuak egoerarekiko hartu duen jarrera? Bueno, guk Espainiako gobernua zesteko guestetariko harremanik, bakarrik Espainiak Varsovian dekon konsulaz, baina enbasada edo ministeritza mailan inor ez da paragua ze harremanetan 2 urte guzti hauetan. Eta Espainiak hartu duen jarreraren balorazio nahiko eskorra da egiz esan, beran eskubidek defendatu biharrin Polonian alde lerrokatu da, emoten deu Poloniako fiskaltzan parte dala Espainiako gobernu ebe, beran erruduntasun printzipioa urratu deu lehengo gunetik esan eskarguek oso larrizek dizela, eta gero euren aktuazio esa edo justifikau dabe esanez, bueno, badeko laguntza konsularra, konsule bizitak eitzen zela, badeko zela abokatuek, eta ganera gero guzurre esan deu, beran oinarrezko eskubidiek guztiz bermatute dauzela esakeran. Hau ez da egize, orduan gobernuen aldetik falta larrize sumatuten gu. Babes falta larrize. Babesa aipatu duzu, kazetarien aldetik eta baita herritarren aldetik babesa jaso duzu, ezta? Bai, batez bamen Euskal Herrizen jasogu eta jasoten gabiz eta emoten dugu gero be geure atzin dukiko guzela geu laguntzen eta berari elkartasune helarazten. Oso garrantzitsue da, batez be kontutan eukinde maila instituzionalien eta gero Espainia mailako komunikabidean dizen aldetik zelako isiltasune egondan ikusitxe. Pablok babes hori jaso izan du? Helarazitzeu kartan bidez, eta abokatuek deitzu, berak abokatueri deitzu altzonin, nik esaten za, deitzuten zunin, esan hause eta hause, hain komunikabide paradala kontaktu niaz, eta babesa gertzen duela, eta abar, zantzue badekoz, notizia purroa badeko, baina, bueno, ez da bardin sentiten amendik eta barrutik. Ez dut uste guztiz heltzen jatzonik amen mobiten dan guztize, baina, bueno, parte bat bai. Horren arire, beran abokatuek esan deu, bizitan joan jako zen pasadan hastien eruntzu ezela, amengo albiztietatik ataraneko kopizaketa, berak jakin deizen zelako babesadekon, eta hori dala eta eureri, abokatueri, espedienti zabaldutxoela. Beraz, pentsa ze jarrera dekoen hango agintarizek. Ea Pablo Gonzalezen egoerak hobera egiten duen. Esker mila, Oiana Goirienea, gaur gurean Euskal Kazetariaren eskubide urraketak beste behin azaltzearen. Ongi izan. Eskerrik asko zeueri, tondo izen.
Atzoko elkarrizketatik gaurko albistegira bueltan, Eusko Jaurlaritzak eta Pedro Sánchezen gobernuak pertsona migratzaileei harrera egiteko sistemaren eskumena itxi dute eta legealdiko azken transferentzia izango da Euskal Autonomia Erkidegoan. Azken transferentzia horren bidez, Jaurlaritzak bere gain hartzen du pertsona errefuxiatuen edo asilatuen harrera prozesuaren kudeak eta integralaren garapena. Migrazioaren bigarren fasea, hau da, autonomia fasea deritzona. Honek esan nahi dauze, atzerritarrek, nazioarteko babesa daukaten atzerritarrek jasoko dabela gure zerbitzuak, eta jasoko dabezela gure funtzioak eta zerbitzuak, hezkuntza sisteman lagundu sartzeko, lan munduan sartzeko, formakuntzan aritzeko, eta abar luze bat. Hau da, gizartaratzeko. Espainiako Kongresuak tramiterako onartuko du sekretu ofizialen legea aldatzeko proposamena. EAJak aurkeztu du proposamena beste behin, eta inbestidura blokeko alderdi gehienek PSOEri eskatu diote lan egin dezala erreforma onartzeko. La legislación actualmente en vigor sobre secretos oficiales no es ni lejanamente homologable con el canon constitucional expuesto. España sigue rigiéndose en esta materia que afecta al corazón de la democracia con una ley de 1968 que responde a la lógica de un régimen autoritario como lo era el franquista, con un ligero toque, también tengo que decirlo, preconstitucional en 1978. Ireki dute epea posta bidezko botoa eskatzeko Eusko Legebiltzarreko bozetarako. Korreosek jakinarazi duenez, apirilaren 11 arte egongo da zabalik errolda eskaera egiteko epea. Nafarroako gobernuak Lorafna erreforma berritzeko prozesuari ekin dio trafiko eskumena berreskuratzeko xedez. Nafarroako gobernuak bi erabaki hartu ditu gaurko bilkuran, Lorafna erreformatzeko ekimena gauzatzeko eta hura negoziatzeaz arduratuko den batzordea osatuko duten pertsonak izendatzeko. Trafikoaren eskumena berme juridiko guztiekin lortze aldera. Erreforma auzitegi gorenak eman berri duen epaiaren ondoren jarri da martxan, izan ere uztailaren batean egindako eskualdaketa bertan bera utzi zuen. Orain, Maria Txibite presidenteak formalki helaraziko dio erreforma errekerimendua Pedro Sánchez, Espainiako gobernuko presidenteari, beharrezko ituna lortzeko negoziazioak hasteko eskatuz eta azken buruan, estatuko gorte nagusiek onartuko dute, Nafarroko parlamentuak onartu ondoren. Foru gobernuak prozesua urte amaitu baino lehen amaitzea espero du, martxan zegoen transferentzia prozesuarekin jarraitu alizateko. Tabernak dioenez, hobekuntza lege organikoa dela gogorarazi du, eta beraz, tramitazioa beste dozein lege organikorena bezalakoa dela. Nafarroa, bere historia, eskubide historikoak eta kondaira asko dituen herrialdea da.
baina lege organiko bati buruz ari gara eta lege organiko gisa gorte nagusien prozesu logikoaren barruan sartzen da, argudiatu du presidentordeak. Hori dela eta, erreforma espres horren prozesua azkarra eta erraza izatea aurreikusten da. Langileen aldarriei helduz Eusko Legebiltzarrerako hauteskunde kanpainaren atarian grebara joko dute berriz ere Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako langile publikoek. Langile publikoen eskaerei entzungor egitea egotzi diote Jaurlaritzari. Nafarroan Globo Expresseko langile eta enpresak aurreakordioa sinatu dute. Gauzak horrela, Nafarroan kaleratutako pertsonak 15 izango dira. Iruñeko Globo Express enpresako langileek oniritzia eman diote aste arte honetan sindikatuek, Komisiones Obrerasek ordezkatuta, eta enpresak 15 pertsona kaleratuko dituzte Nafarroan lortutako aurreakordioari. Carlos de la Torre Verdejo Nafarroako Komisiones Obreraseko lanaren errealitate berrien idazkariak komunikabidei azaldu dienez, 103 pertsona kaleratuko ditu konpainiak estatuan eta 15 Nafarroan. Akordioaren arabera, langileek 33 eguneko soldata jasuko dute enpresan lan egindako urte bakoitzeko. Gainera, gutxienez, 500 euroko kalte ordaina lortu da konpainian antzinatasun gutxien duten pertsonentzat. Kaleratzeak datozen egunetan jakinaraziko dira, eta itxiera eta kaleratzeak martxoaren erdialdean gauzatuko dira. Sindikatuaren ustez, Globo Expresseko enplegu erregulazioko espedientea enpresa eredu okerraren ebidentzia da. Komisiones Obrerasen iritziz, konpainiaren etengabeko galera ekonomikoek eta laneko eta gizarte segurantzako ikuskatzaileak lan eskubidea sistematikoki urratzeagatik jarritako isunek hausnarketa sakona eragin behar dute inplikatutako erakunde guztien aldetik, foru erkidegoan eta estatuan sustatzen den enpresa ereduari buruz. Aurrera doa Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako ambulantzietako langileen greba mugagabea. Sindikatu guztiek babestu dute deialdia eta 1700 langile inguru dabiltza sektorean. Otsailaren 19an hasitako greba mugagabearekin aurrera jarraitzen dute Osakidetzak azpikontratatutako ambulantzietako langileek. Astearte honetan Gasteizen mobilizatu dira, Ajuria Enearaino ailegatu den manifestazioarekin. Ezarritako gutxieneko zerbitzuak gehiegizkoak direla salatu dute sindikatuek. Hala ere, egun hauetako jarraipenarekin pozik agertu dira. Berez lankideak libre dagoen jendea dau greba egiten, baina, karo, zerbitzu minimoak ditugun zerbitzu minimoekin, gauden jendea dagoena. Baina ondo, berez jendea erantzuten dabil, baina, enpresarekin geroz eta arazo gehiago ditugu egunero, geroz eta berotzen ari da pixkatere kontua, bai enpresa, bai jendea, eta horretan gabiz. Ostegunean bilera berri bat izango dute Lapau eta Ambulantzias Gipuzkoa patronalekin. Hauek, hobekuntzak barneratzen dituen proposamena helaraztea espero dute sindikatuek. Ez da igoera konkretu bat, ez da neurri konkretu bat, baizik eta kontua da negoziazio hori berez landu egin behar dela, bai predisposizio hori eduki behar duela, bai enpresa, bai Eusko Jaurlaritzak, eta berez labetik esan duguna da, homologazioa ere egon behar dela iraganean, egon behar dela hor negoziazio horretan. Bere zerbitzua hobetzeko. Bien bitartean, ELA, LSB, LAB, UGT, Komisiones Obreras eta ESK sindikatuek deitutako greba mugagabearekin aurrera egingo dute ambulantzietako langileek. Arabatik Bizkaira, Bizkaiko kiroldegietako langileek greba eguna dute gaurkoa hitzarmen duin baten alde.
Bizkaiko kiroldegietako langileek negoziazio mahaiko sindikatuek deituta, elkarretaratzea egin dute gaur hitzarmen berrien hobekuntzak eskatzeko, eta mobilizazioak iragarri dituzte otsailaren 29an eta martxoaren 4ean, 5ean eta 9ean. Izan ere, hilabeteak daramatzate hitzarmen berria negoziatzen, salatzen dute patronalak planteatzen duen eskaintza langileen aldarrikapenetik urrun dagoela. Haien hitzetan, proposamen horrek ez du langileen erosteko ahalmena bermatzen. Langileek eskatutako 35 orduko lanaldia ere ez du jasotzen, eta langileek egindako gainerako eskaerei ez zaie jaramonik egin. Bizkaiko sektore horretan 2001 pertsonak lan egiten dutela gogorarazi dute, gehienek udal kiroldegietan, baina baita klubetan, kiroletan, golfean eta abarretan. Nabarmendu dutenez, hori guztiek merezi dute lan baldintzak hobetzea. Are gehiago, hitzarmen berrian islatu behar den kirolaren lege berria kontuan hartuta. Ez da Bizkaiko kiroldegietako langileek egingo duten lehen protestaldia, izan ere abenduan ere mobilizazio ugari egin zituzten. Orain dela 4 urte 2020ko otsailean sinatu zuten lan hitzarmenaren aurreakordioa. Hitzarmen horrek 2022ko abendura arte indarraldia zuen, eta hain zuzen ere, hitzarmen horren eguneratzea negoziatzen dihardute ordutik hona. Bestalde Europara begira jarriko gara, izan ere parlamentuak onartu du ekosistemen 120 lehen eratzea 2030erako. Horrek zer suposatzen du? Konta iguzu xetasun gehiago Udane. Europar Batasun osoan ekosistema degradatuak lehen eratzeko Europako lehen legea onartu du parlamentuak 2030erako gutxienez lehorreko eta itsasoko eremuen 120 berreskuratu nahi da, eta 2050erako behar dituzten ekosistemak guztiak lehen eratzeko helburua ezarri du Europar Batasunak. Helburutza dute ekosistema degradatuak birsortzea, klima eta biodibertsitate helburuak lortzen laguntzea eta elikagaien segurtasuna hobetzea. Baina helburu orokor horiek lortzeko estatukide gutxienez lege berrian jasotako habitaten 130 lehen eratu behar dute egoera txarretik onera igo daitezen 2030ean. Ehuneko hori 160ra igoko da 2040ean eta 190ra 2050ean. Entzun dezagun jarraian Cesar Luena eurodiputatua. Estamos ante una política después de 70 años de construcción europea necesaria. Esto significa que los 27 países van a tener una política común para restaurar los ecosistemas degradados, los hábitats en mal estado, los suelos, para mejorar los índices de biodiversidad de los distintos ecosistemas. Kulturan hasi da Gutun Zuria Bilbo letren nazioarteko jaialdia, hitzabia puntu hartuta solasaldiak eta elkarrizketak dira protagonista. Hitzaren adierazpen guztiei begiratu die Gutun Zuria letren Bilboko jaialdiaren edizio berriak. Arduradunek berba dariola lelopean ikasleentzako topaketak, itzulpengintzako prestakuntzak, literatur solasaldiak, euskal sorkuntzari buruzko topaketak eta sormen prozesui buruzko hitzaldiak prestatu dituzte. Gutun Zuria Bilbao letren nazioarteko jaialdia mugarik eta aukera mugarik gabeko lurraldea izan da urten, eta hitzaren adierazpen guztiei begiratu dio 16. edizioak. Berba dariola izenburupean 100tik gora sortzaiek parte hartu dute, tartean direla izen ezagunenak ere, Maria Zunlanda, Juan Maiorga edo Arantza Urretabizkaia adibidez. BBKak eta Azkuna Zentroak BBK Gutun Zuria Bilbao ohorezko saria banatu dute 3. aldiz. Aurten Maria Zunlanda euskarazko aur eta gazte literaturaren berritzaile handiari eta Juan Maiorga antzerkiak eta egileek arte esenikoei egiten dieten ekarpena irudikatzen duen dramaturgari eman diote. Nik usteet, Maiorgak esaten du alderantzizkoa, baina nik usteet egin detenagatik akordatu direla nerekin. Nahiko adina handia daukat dagoeneko eta makila gainera ondo datorkit alde hortatik. Literatura gehiago lotzen dut, zuk esan bezuna, ez da arnaz hartzen laguntzen digu, ez? Edo ez digu sendatuko, baina esango digu zer daukagun, ez? Irakurriak ere nibiltzen dira ikastaroetan eta beti animatzen ditu idaztera. Idaztera zen ere espresatzea bere burua. Ezagutzera esperientzia literarioa deitzen zaiona. Gutun Zuriaren edizio honek 2 nobedade aurkeztu ditu aurten, Gutun Zuria Pro liburuaren mundu profesionalari zuzendutako kongresua eta Gutun Zuria Zabalik letren hibridazioaren inguruko elkarrizketa gune berria, jaialdia urte osoan irekita mantenduko duena.
Zinearen bidez natura aztertzen ari dira Donostian eta Tolosan, Gnat Zinemaren 4. edizioan. Abian da Gipuzkoako natura eta ingurumeneko zinema erakusketaren 5. edizioa. Arrakasta handia du ekimenak eta horren lekuko, jendez lepo bete da Donostiako antzoki zaharra, Egoitzusak zuzendutako Amalur filmaren proiekzioaz gozatzeko. 2015-tik aurrea Gipuzkoako Aldundiak hartu zuen bere baitan, eta orain dela 4 urte zinea eta dokumentalak erabiltzen ditugu baita ere, Genat izeneko erakustaldiak egiteko, ez? Jose Ignacio Asensio Gipuzkoako Foru Aldundiko Ingurumen diputatuak azpimarratu du ingurumena zaintzearen garrantziari buruz hausnartzea dela jaialdiaren xedea. Ostiralera bitarte, Con el oído del búho eta Hijos del hielo dokumentalak proiektatuko dituzte antzoki zaharrean, eta de Parke en Parke Doñana Tolosako topiken. Dokumental emanaldiaz gain, Miguel Delibes, Joaquin Araujo, Carlos de Ida eta Unai Pascuela dituek hitzaldi interesgarriak eskainiko dituzte. Bai klima aldaketa dela, bai transizio ekologikoa dela, bai transizio energetikoa, baita ere biodibertsitatea. Bueno, gaur egun dauzkagun arazo horiei erantzun bat emateko, ez? Eta ikusten da, badaukagula hori inkietude hori edo badaukagula gina hori, ez? Eta gina hori, adituekin solasaldian egitea, nik uste dute aukera paregabe dela. Emanaldi guztietako sarrerak doakoak dira, eta antzoketako lehiatiletan eta webguneetan eskura daitezke. Aipatutako jaialdiez gain badugu beste berririk kulturan Irati Agirre Azkuenaga. Literatura geldialdiak edo geraldiak ekimena aurkeztu dute Nafarroako hainbat eskualdetan, guztira 12 ekitaldi antolatu dira, gehienak literatura solasaldiak, aurkezpenak, errezitaldiak eta baita ere hitzaldiak. Literatura solasaldi dagokienez, otsailaren 29an, hau da ostegunean bihar izango da lehena Eneko Bidegainen eskutik. Maian Txoperena, Jon Artano, Arantza Urreta Bizkaia eta Miren Agurmeabe idazleak dira solasaldi hauetan parte hartuko duten beste idazletako batzuk. 2 hitzaldi ere antolatu dituzte ekimen honen barruan, apirilaren 5ean ostirala Iratxe Retolazaren eskutik, nola irakurri literatura ikuspegi feministarekin hitzaldia, Larraintzarren, arratsaldeko 7etan. Bigarrena berriz, literatura euskaraz gaur egun, literatura euskaraz gaur egun izango da, eta Beñat Sarasolak eskainiko du apirilaren 26an, 6:30 Lesakan. Eta 4 festivalak ere badira, hau bihar izango du azkenengo eguna, eta bihar The Questionien erstreinaldia izango du Euskaltzaindian 7etan, Cecilia Paganini eta Gorka Gansoren eskutik. 21. Kafe Bar Bilbao tartean sarien irakurketa ere izango da bihar, 8etan irakurketa dramatizatuak, Iñaki Zizen Arropa zuria, eta Pantxo Irigarairen Dolu, Kafe Bar Bilbaon bertan 8etan, 55 inguruko iraupena izango den irakurketa dramatizatuetan. Eta ostiralean, martxoaren batean, hau gerra bat da ikusgai izango dugu, Santurtziko Mamariga kultur etxean. Doainek korrika kulturalaren barnean antolatutako ikuskizuna da, arratsaldeko 8etan. Hau da gerra bat, Epistifaktoria ideien laborategiaren sorkuntza dugu, Joldi Beristain Ninou eta Mikel Aion eta Igor Arzuaga bertan dituena. Eta gerrari buruz hitz egiten dugun ikuskizuna da, baina modu esango genuke originalago batean izan ere, publikoa zirkulo batean jarriko da, kasu honetan, eta publikoak berak erabakiko du antzeslanaren norabidea. Hau da, momentu batzuetan galdetuko zaio, ia estena bat edo beste hartu nahi duen, eta bere erabakiaren arabera ikuskizunak alde batera edo bestera joko du. Ostiralean, 8etan Santurtzin. Heldu gara gaueko albistegiaren amaierara, hauek izan dira momentuz jaso ditugun berriak, baina informazio gehiagorako badakizue sartu gure sare sozialetan edo amaika.eus atarian. Jarraian, Nogoen taldearen guztia edo ezer ezabestiarekin utziko zaituztegu. Gabon. Urrutitik ikusita saiatu eta erori utik bera busti.
telesailak inoiz ez, sopan etzan da ez banago, inoiz ez.